Kaixo, arratsaldeon, zer muntzarete, ongi etorri, Onda Baskaren sintoniara, eta Eusko Ikaskuntzaren tarte berri honetara. Bate baino gehiago gogoan izango duzu ia zein genuen irratsaio bat, datorkiguneari buruz, gogoraziko dizuet, datorkigunea Eusko Ikaskuntzak sortu zuen bilgune bat dela, gazteen bilgune bat, Euskal Herriko 7 lurraldeetako gazteak biltzen dira bertan, eta gaur egungo gizartearen erronkei buruz eztabaida sortu, eta hausnartu egiten da, ez? Beraz, hori etxea pixka bat datorkigunea. Gaur ere, horri buruz hitz egingo dugu, gaur horri eskainiko dugu gure Eusko Ikaskuntzaren tartea, eta noski hau baino sakonago jakin nahi dugunez, da gurekin dauzkagu 3 gonbidatu gaurkoan ere, 3 modu batera edo bestera behintzat datorkigunea honekin zerikusia duten pertsonak direlako. Lehenbizi, eta gurekin dagoena hemen Onda Baskako estudiotan, Batiste Ezeiza, batzuk ezagutuko duzue, bai izenez behintzat, kazetari izateaz gain, Euskadiko Gazte Kontseiluaren lehendakaria delako. Ongi etorri, Batiste. Eskerrik asko ginet. Eta beste aldetik, telefonoan beste aldean daude kasu honetan, Amaia Nausia Pimoulier, Eusko Ikaskuntzako Gazterieko departamentuko kidea, eta proiektu honen, datorkigunea proiektuaren koordinatzailea, zuri ere ongi etorri, eta arratsaldeon, Amaia? Orain bai, arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon bai. Eta azkenik gurekin da baita ere, Blanca López de Juan Abada, Gasteiztarra da, 29 urteko Gasteiztarra, euskal filologoa, tesia burutzen ari dena, eta pasaren urtean bakarrik ez, aurten ere, datorkigunean parte hartzen ari da, eta beraz bere esperientzia kontatzeko moduan izango da. Arratsaldeon zuri ere, Blanca? Bai, arratsaldeon. Bueno, bizi eta zurekin hasiko naiz, Amaia, azali guzu pixkat, sakonago, nik apatu duna baino sakonago, zehazki zer den datorkigunea, gure entzuleak pixkat koka daitezen. Egia esan da oso ongi azaldu duzu. Datorkigunea da Euskal Gazteen bilgune bat, eta, 7 lurraldeetako gazteak biltzen dituen bilgune bat da. Elkartzen gara hilabetean behin, eta asmoa da gaurkotasunezko gaiei buruz eztabaidatzea. Baina ez bakarrik eztabaidatzea, baizik eta, aurrera begira ere proposamenak egitea, eta pixkat etorkizuna guztion artean prestatzea, hori da gure helburua. Aurtekoa bigarren edizioa da, iaz izan zen lehenengoa, egin genuen aipatuan bezalaren iaz ere irratsaioa aurrekoari buruz, baina, pasan urtean landu zen duten gaiak zentzuk izan ziren, eta nola joan zen pixkat esperientzia? Esperientzia oso ona, polita izan zen, lehenengoa izateko ongi atera zen, landu genuen lehenengo gaia izan zen parte hartzea. Azken fina, datorkigunea hori delako, ez? Parte hartzean oinarritzen den esperientzia bat da, eta guk hausnartu nahi genuen, horri buruz da gazteok nola parte hartzen ari dugun gure gizartean. Eta hori izan zen lehenengo gaia, eta landu genuen bigarrena izan zen gazteriak dituen arazo nagusien aurrean zer egin, batez ere etxe bizitza eta langabeziaren aurrean. Eta hortan ibili ginen beste 5 hilabetez. Eta pixkat, argi ezagun, nola izaten da, ez? Batu 40 gazte izaten direla, ez? Euskal Herriko 7 lurraldetako gazteak, nola izaten da, prozedura, zer egiten da topagune hauetan? Bai, ideia da, esan bezala, ikasturte bakoitzean 2 gai lantzea. Pasaren urtean 2 gai landu genituen, eta aurten beste 2 gai landuko ditugu. Orduan, prozedura edo egiten duguna da, lehenengo egiten dugu deialdi bat, gaztei egiten dugu, Euskal Gazteriari orokorrean egiten dugu deialdia, eta deialdi horretatik edo aukeratzen ditugu gazteak, parte hartzaileak direna, gogoekin eta olakoak, ez? Eta, ideia da, esan bezala, hilabetean behin elkartzea gazte hauek gai hoien inguruan hausnartzeko. Orduan, bilerak mugikorrak dira. Gu adibidez aurten ja zigarela bigarren edizioarekin, irailean bildu ginen Iruñan, hurrengoa Biarritzen egin genuen Urrian, eta hurrengoa Gasteizen dugu, Bilbo eta Donosti. Eta hola beste 5 bilera dinamika berdinarekin. Eta funtzionamendua da, guk egiten duguna da, fizikoki elkartzen gara, baina badugu ere webgune bat, oda bilgune virtual bat edo, eta bertan daukagu intranet bat, eta egiten duguna da gaztei zintzilikatzen diogu beraientzat
bibliografia bat gai horren inguruan. Orduan, gazteak ja biletza etortzen dira, pixkat, oinarri batzuekin. Ez da ere sekulako bibliografia, pixkat artikulo batzuk, edo gaiaren inguruan, pixkat ezagutzeko. Eta, oinarri horiekin edo etortzen dira biletetara, eta biletetara ere ekartzen ditugu normalean adituren bat, ekartzen dugu gaian, baina, funtzionamendua ez da, ezakit, ohiko txapa, etortzea aditua hitzaldia ematera gazteak entzun, eta kito ez, gure asmoa da, esan bezala parte hartzailea izatea, eta, dinamika ezberdinak egiten ditugu, lan talde txikietan elkartzen gara, osoko bilkurak ere egiten ditugu, eta, beti ere, helburu horrekin, proposamenak egitea. Orduan, diagnostiko bat egiten da, diagnosi bat gai horren inguruan, baina gero ere proposamenak egiten dira. Eta proposamen guzti horiek gero txosten batetan jasotzen dira, eta guk argitaratzen ditugu gure webgunean. Hola, pixkat luze esplikatuta, baina horrela izan. Sakonduko dugu programa horre joan ere ginean. Esan duzu, bilera guzti horiek egindakoan txostena argitaratzen dela, ez? Non ikusi daitezke txosten horiek, ikusterik baldin badago behintzat? Bai, gure webgunean daude ikusgai. Webgunearen helbidea nahiko luzea denez, normalean nik esatu dena da Googleen jartzea datorkigunea eta lehenengo sarrerak eramaten zaitu zuzenean gure webgunera. Hor egun interesa izan ezkio berresa, ez beraz. Ez dago, aitzaki aldortatik mintzat ez dago. Ez, eta hor daukate, publikoak dira txostenak, guk egiten duguna da digitalki argitaratu. Hor nahi duena dentzat, hor daude ikusgai, pasaren urteko biak ja gure webgunean dituzte, bai parte hartzearena, bai lana eta etxe bizitzarena. Eta zer diote, txosten horiek, orain artekoek, mintzat? Zai izango da laburtzea, ez? Baina ze ondorio ateratzen dira, zer lortzen da horrekin? Bai, nahi duzu azkenari buruz hitz eginen dizuz, parte hartzearena ere oso interesgarria izan zen, esan bezala datorkigunearen funtsa edo zentzua da hori, zer parte hartzailea sortzea. Eta asko osnartu genuen, zer den benetazko parte hartze bat, ez? Askotan eskintzen diguten parte hartzea da oso vertikala goitik bera datorrena, eta guk kontsumitzen dugun parte hartze bat da. Eta txosten horretan proposatzen dena batez ere, da parte hartze horizontalago bat eraikitzea gazteon artean. Hori zen pixkat ondorio nagusiena. Eta bigarrena etxe bizitza eta langabeziarena, gai zehatzagoak direnez, eta, oso arazo aztertuak eta proposamenak ere zehatzagoak ziren. Etxe bizitzaren inguruan, alokairuaren alde egitearen proposamena egiten zen, batez ere, lanaren egoera eta kondizioi buruz ere asko hitz egiten zen, eta proposamen zehatzak eta horrelakoa jasotzen ziren. Amaia pixkat bakean antziko dugu. Blanka, zuk pasaren urtean ere parte hartu zenuen, nola ikusten zu datorkigune hau, ze ondorio jasotzen dira? Bai, nik uste dut, atera ziren ondorioak oso ondo islatzen dutela gaurko egoera, lana eta etxe bizitzaren inguruan. Guztiok dakiguna, ez da, gazteok epe ertainerako, epe luzerako planak egiteko izugarrizko zailtasunak ditugula. Orduan, hortik aurrera, entzuten du nereko. Ondorioak plantatzen dira, iaia paradigma aldaketa bat, ezta? Amaia komentatu duen bezala, aldatzea, bizimodua, kontsumitzeko erak, eta bar. Esperientzia pertsonal bezala, nolako eritu zitzaizun? Bai, esperientzia pertsonal bezala oso ona izan da. Nire helburu guztiak bete ziren, jendea ezagutu nuen, oso ondo pasatu nuen, asko ikasi nuen, eta horregatik errepikatu dut aurten. Zer da gehien azpimarratuko zenukena, gehien esan dizuna berriz bultzatu zaituena aurten parte hartzera?
precisamente uste dut, iasko esperientzia, hori izan da, nik uste dut, bultatu nahuena. Oso prozesu eraikitzailea bezala ulertu dut, eta sentitu dut, eta, horregatik. Amaia, ja da honek usteet ez badakit, hasizaretela aurtengo ikasturteko datorkigunarekin. Ez dakit, pasain urteko gazteak asko errepikatu dute, bakigu Blankanek osoan baiet, baina egon da errepikatu duen jende gehiago? Bai, egon dira baliente batzuk, berriro. Balienteena zergatik diozu? Ez dakit, nik koordinatzaile moduan, langile moduan kanpotik ikusita, niretzat ere oso berazgarria izan zen, pilo bat ikasi nuen, baina esan beharra dago, hori, esportua egiten zutela, etortzeko larun bat goizetan dira boilerak, eta hori, oso goiz esmatu beharra, eta batzutan, hori, Biarritzera joan, edo Bilbora, edo la. Baina baita ikustenien, ongi pasatzen zutela, beraien artean giroa oso ona zela, eta batzuk errepikatu dute, uste dut 40 gaztetatik 8-9 batek errepikatu dutela, eta beste 30 berriak dira. Ez dakit, Amaia kalean zauden, edo, gaizin zuten du, ez dakit... Ez, baina mentuten du zurrumurro bat, bulegoan nago, baina... Horrentxe hortan jonda. Bai, ez dakit. Ikusi dugu orain arteko Blankak iazko esperientzia zuela, esperientziak ez dagoena eta lehenengo aldia parte hartu dena, Batiste da. Nola jakin zenuen honen berri, zer butatu zintuen parte hartzera? Honen berri, egia esan nire inguruan jakin nuen lanean batez ere, Gazteria Kontseiluan lan eginda, horako ekimenen berri izaten dugu, eta piztu zidan interesa, alde batetik bai Kontseiluan lanean egin izalako, baina baita pertsonalki ere bai. Eta hasiera batean maila pertsonalean eman nuen izena. Egia da, lanerako ere ondo datorkigula, eta azken finean guk Eusko Ikaskuntzarekin Gazteria Kontseilutikan badaukagu elkarren arteko kontaktu minimo bat, hainbat gai puntualetarako, baina hori esatizu dana, hasiera batean ez dakit nire interes pertsonalagatik, edo igual saltxeroa naizelako, edo halako arrazoiren batengatik larun bat goizekin ez nekirako zer egin, izena eman nuen, ez? Eta oso gustora egia esan, oso ez dakit, momentuz bi bileratxo egin ditugu, bata Iruñan eta bestea Biarritzen, baina poz-poz egitzulin zietatik, eta jarraitzeko gogondiarekin. Aipatu edazulen, impresio ona mandizula ez bakarrik bilerak eta lan egiteko moda, baita jendeak ere, han bilduen jendeak. Bai, nik uste Eusko Ikaskuntzatik aukerak eta prozesua oso ondo egin dutela, lehenik eta behin 7 herrialdetako gazteen gana norbanako moduan iristea, neri ez dakit, oso enpresa handia iruditzen zait, eta oso ondo egin dute, ez? Igual erresagoa da hasiera batean kolektibuen gana jotzea, bidalezatela norbait, eta baina abia puntua ez da hori izan, baizik eta norbanakoetara iristea, eta egin dute 7 herrialdetako gazteak bildu gaituzte, gaina disiplina desberdinetakoak, badago jendeak, bere ikasketa aldetikan edo bere formakuntza aldetikan, kazetaritza egin duena, matematika egin duena, historia ikasi duena, arte ederrak, filologia, eta bar, oso arloan hitzetako jendea gaude bertan bilduta. Eta beste alde batetik ere bai, asko poztu nau eta oso gustura hartu dut bertan dagoen hausnarketa maila eta zehatzeko maila, ez? Egiten diran lan taldeetan, talde txikitan da gero baita talde handian, ikusten duan jendea bentsat oso parte hartzailea da, iniziatiba daukana eta badaukana hausnarketa gaitasun minimo bat. Hori garrantzitsua, ez? Batistak aipatu duena, jende perfil ezberdineko jendea egotea. Eta, kuriosia daukat beta ere, Amaia, casting, komilla artean esaten dut, komilla artean, aukerak eta hori nola ze kriterioen arabera egiten duzuen? Bai, ez dugu ere horrelako kriterio zorrotik, ezakit, metro 80 eta beti urriñak, horrelakoak. Badakigu bai, ez fisikoagatik aukeratu gaituzu. Batisten kasuan bai, horregatik izan zen, bai. Bai, irratian ez da ikusten, baina ikusiko batzen dute... Gorrituko naiz. Aukerak eta izan zen, esan bezala egin genuenean deialdia, 40 pertsonentzat lekua genuen eta 60 eta piko eskaera edo jaso genituen. Eta egin genuena izan zen elkarrizketa pertsonalak egin, fitxa bat betetzea eskatzen genien, galdetuz zegatik apuntatu nahi dituzun, eta horrelako tipikoak, baina batez ere interesatzen zitzaigun, hola pertsonalki jende ezagutzea eta ikustea,
zenolako jarrera zuten, ez? Guri interesatzen zaiguna batez ere horrelako bilgune batetan da jendea parte hartzailea izatea, lotxarik ez izatea haienak esateko, eta pixkat hori iniziatiba izatea, eta Batistek esan duen moduan salseroak izatea, hori batez ere interesatzen zitzaigun. Bestela horrelako topagune bat alperrik, ez? Jendeak ez da dutziten eta daukan guztia gordetzen badu. Hori da, bestela dinamizatzailearentzat pentsa hor. Zaila, dinamika aurrera ateratzeko. Baina ez genuen kriterio, adibidez, akademikorik erabili, ez? Ez zitzaigun interesatzen ze ikasketak. Bai egia da disiplina aniztasun bat bilatzen genuela, eta igual ez da kazetariak zaretelako, baina ez genituen 10 kazetari nahi. Pixkat denetarik egotea ere hori interesatzen zitzaigun. Baina ikasketak ez genituen begiratzen maila edo nota geolakoak, ez. Hori, egiteko gaitasuna eta holakoak. Bertan, visualizatzeko 40 gazte, bilera bat, dinamikoa, pensatzen da adituren bat edo gongo dela, koordinatzaileren bat, nola funtzionatzen du horrek? Bai, dinamizatzaile batu gaude, Gazteria departamentutik 3 langile gabiltza horretan, Ainara Iraeta eta Elisu Inaga ere nirekin dabiltza, eta gero badaukagu ere, beste 2 dinamizatzaile, eta 40 gazte hauek banatzen ditugu normalean talde txikietan, igual 3 talde ditugu edo 4 talde, dinamikak planteatzeko. Eta gero ere momenturen batetan normalean ere adituren bat ekartzen dugu, eta badago normalean ordu bat, ez, adituaren hitzak entzuteko, galdera erantzunak egiteko. Gaiaren arabera eta zer lortu nahi dugunaren arabera egunaren dinamika aldatzen dugu, baina beti gustatzen zaigu hori talde txikiak, osoko bilkurak, eta gero ere nunbait apurtzea dinamika eta zerbait ere igual fisikoa egitea, ez, jolas batekin jendea mugiarazten diogu eta holakoak. Alde hortatik, Batiste eta Blanka, zutako duzinek, lortu nahi den dinamismo hori lortzen da benetan, edo ez? Nik uste baietz, ez da erresa lehenik eta behin parte hartu araztea 40 gazteri, baina are zailagoa da nik uste behin parte hartzen hasita isilaraztea 40 gazte, ez? Nik uste denok daukagula hor parte hartzeko gogoa eta zateko, eta nik uste oso ondo dinamizatuta dagoela, eta gaina hori ez dala 40ak aldi beren parte hartu behar degula edo entzun behar degula, talde txikitan ere banatzen gaituzte, gero komunean jartzen dira, kasu batzuetan binaka edo ere egiten ditugu dinamikatxoak, eta gero Amaiak aipatu dituen jolas moduko hiek ere nik behintzat pertsonalki eskertze ditut, ez? Batutan pixat apurtzeko eserita eta burua etengabe martxan eukitzeko dinamika hori. Blanka? Bai, nik uste dut harremana handia daukala, eta, hor parte hartzen dugun gazteok nahiko perfil hori parte hartzailea daukagula, orduan beraz, ez da saia. Amaia, aurten okerrez banago, aurtengo ikasturtean, 2 gai, egiaz bezalaxe, 2 gai landuko dira, lehenbiziorain lantzen ari dena, balioena, ez? Berezko balioen gaia, eta ondoren izango da, gizon eta emakumeen arteko sistema orekatu bat lortzeko bideo hortaz izango da, ez? Bai. Alaz bada zuzendu dazu, eh? Bai, lehenengo gaiaren tituloa edo berezko bizi balioak eraikitzen, eta bai, hori da, gazteria eta balioen inguruko hausnarketa bat, eta otsailetik ekainera, bigarren gaia hori da, gizon eta emakumea genero sistema orekatu batera. Tituloekin beti daukagu burua uste bat nola jarri, ulertzen da, ez? Gaia ulertzen da, nik uste, bai. Eta bai, orain balioen gaian gaude hor buru belarri sartutak, bai. Hortaz nahetu baino lehenago, galetu behar ez dut, zergatik aukeratzen diren gai hauek edo nola aukeratzen diren gaiak? Bai, gu hasieratik proiektua planteatu genuenetik beti izan zen gaurkotasunezko gaiak izatea. Ere karo, pixkat aurrekariak ditu eta guk 2009ko amaieran ospatu genuen gazte foro bat Eusko Ikaskuntzako kongresuarekin batera, eta hor 300 bat gaztek parte hartu zuten eta galdeketa bat pasa zitzaien, ez? Eta galdetu zeintzuk ziren beraientzat euskal gazteriak zituen arazoak edo zeri buruz gustatuko litzaieken hitz egitea. Eta hor gai batzuk atera ziren, eta bai parte hartzea, pasaren urtekoa, etxe bizitza eta horiek ja landu ditugu. Baina hau adibidez balioena, igual generalagoa dena edo interesatzen zitzaigun lantzea, ze
igual ez dakit, gaurkotasunezko horren gai bat, baina egia da asko entzuten dela, ez? Balioen gainbera, gazteok ez ditugula baliorik, bagizu, komunikabideetan eta gizartean asko entzuten da, eta gazteriaren kontrako diskurtsoa oso indartsua da askotan. Eta, guri interesatzen zitzaigun hori apurtzea, apurtzen igual hortik ateratzen den ondorioa gazteok ez ditugula baliorik, baina, nik uste dut. Baina, generalizazio horiek niri bintzat ez gustatzen, Gainera, asko generalizatzen da orokorrean, da nik uste generalizazioak normalean, ez dira bat ere, ez dira onak, eta gainera ez dira normalean zuzenak izaten, ez? Bai, hori da. Guk, adibidez, lehenengo gaian, parte hartzean, txosten horretan ere, ateratako ondorio garrantzitsu bat izan zen hori, ze diskurtso entzuten ditugun komunikabidetan eta orokorrean gazteriari buruz, ez? Apatikoak garela, ez dugula parte hartzen, eta errealitate hori badago, hori egia da, baina badago beste hainbat gazte ez direla horrelakoak, eta nik uste dut ere gauzak aldatzeko diskurtsoa ere aldatu behar dela, eta hortan gabiltza. Balioak esate zutenean, zehazki zer da, ez? Balio, azkenean balio kontzeptu nahiko zabala da, ez? Zehazki zertaz ari zarete, balio ez ari zatenean? Horretan pasa genuen lehenengo bilera osoa. Eta bigarrenan parte ere. Bai, definitzen balioak zer diren. Badaude balio tradizionalak, ez? Betikoak, familia, lana eta horrelakoak. Baina guk galdetu nahi genuena zen, alde batetik balio tradizional horiek gureak aldiren, berriak sortu ditugun, gure gurasoen berdinak ditugun, edo ez ditugun. Eta zer diren, ez? Guztiok adostutako norma batzuk diren, edo zertan datzak. Eta zentu dira ondorioak. Adibidez bat izte, zentu dira euskal gazteriaren balioak. Galdera potoloa. Ederra bota diazu. Bai. Hombre, bainik ez dugu amaitu, osnarketakin 2 bileratxo egin ditugu, baina, hasi da gauzak ikusten, nik uste, ez? Eta ondorioak, pixkat nahi pertsonalki pixkat bitxiak egin zaizkit batzuk. Eta ondorioetako bat azkeneko bileran izan zen, agian gure balioak eta gure aurrekoei, gurasoei, jaitonamonei edo egozten dizkiegunak ez direla horren diferenteak. Ez dakit guk uste dugun desberdinagoak dira edo guk nahiko genukeen desberdinagoak izatea, baina benetan hausnartzen hasita konturatzen ginen, ez da uste bezain beste aldatu igual. Eta zeintzu dira balioiek? Hizketan aritu ginen, familiari buruz, lanari buruz, gero eztabaida handia edo behintzat dikotomia bat sortu zuen balio moduko bat politikaren inguruko izan zen, eta alde batetik bereiztu egite zen politikarien jarduna eta herrigintzan, oso esanguratxoa egintzitzaidan, ez? Herri bereizte hori. Eta halakoekin aritu ginen batez ere. Eta nahiko ondorio bitxiak eta bikoteari buruz, familia ulertuta zure gurasoak eta edo familia ulertuta zu sortu dezakezun familia bezala, ez? Lagun arteari buruz, halakoi buruz, hori nahiko ikuspegi klasikotik edo begiratuta balioen edo bizi balioen kontu hori, ez? Blanka, ez dakit hor zauden bat izitek esaten du hori, ez? Ez dela, badirudila, bintzat, ez dela inbeste aldatu, ez? Gure gurasoen, gure aitonamonen balioak eta gaur egungoak ez direla ezberdinak. Nik uste dut, batzuk behar bada bai, baina beste batzuk ez. Aurreko gunean adibidez, bileran egin genuen gomitzen bitartez, dinamika bat, jakiteko gutxi gora bera zeri ematen genion gazteok garrantzia handiagorik edo. Eta, familia eta lagunak izan ziren, goiko mailan zeudenak. Eta hori, Amaiak esan duen bezala, topiko asko daude, individualista garela, eta, hori, postekoa da, ikustea, familia eta lagunak, guretzat, importanteak direla. Eta Batistek esan duen bezala, ala ere, politika, edo politikarien jarduera, politika modu global batean ulertuta da gestioa, eta horrekin ez dugu inongo arazorik, baina
politika partidista hori edo politikarien jarduera, bueno, ezakit, zaigu asko konbentzitzen, eta, bueno, igual bide berriak ere bilatzeko denbora dela. Amaia, zure bertan egoten zera, ez? Bilatan eta zu partatzen duzu? Bueno, askotan nahi baina ezin dut. Ze nire lana ez da parte hartzea. Bueno, esaten dituztenak interesatzen zaizki, ni adinaengatik ere hor nabil, baina ezin dut nire iritzia edo hola argi eman. Ni dinamizatzaile moduan aritzen naiz, eta leno Batistek esan duen moduan, eta Blankak ere esan duenez, oso parte hartzaileak dira, eta nire lana da askotan moztea, ez? El malo de la película, edo. Hor, mozten ibiltzen naiz, eta pizka gidatzen ez da bai da. Bueno, aprobetxatu orain orduan, ez zure iritzia emateko. Nire iritzia emateko. Bai, bueno, egia esan da, ateatzen diren askorekin oso ados nago, ez? Eta nik uste dut, asko hitz egin zen adibidez balioak, hori betidanik existitzen diren, eta berdinak diren, eta horiek ez diren aldatzen, edo edukiak dira aldatzen direnak, ez? Nik uste dut, agian bai balio tradizional horiek existitzen dira, ez? Familia, lana, esfortzua horrelakoak existitzen dira. Baina nik uste dut guk ematen diegun edukia hori dela aldatzen dena. Familia ez dugu guk igual gurasoekin alderatuz badago antza gehiago, ez? Baina gure aitona amonekin alderatuz adibidez guk familia ulertzen dugun modua ez da modu berdina, ez? Eta nik uste dut hori dela aldatzen dena, edukiak aldatzen dira. Bai, izena igual mantentzen da, baina bai. Bai, esan nik zet hausnartu da zet aztertu sakonean horrelakorik, baina behintzat nahi bairu zait balioak ezberdina aldatzen direla, ez? Aldatzen dira, ez? Denbora basatzen denean ikuste ikuspuntu ezberdina dela, ez? Azkenean bai, Batiste. Bueno, balioen ez dakit, plano diferenteetan ikuste ditut nik kontu batzuk, ez? Bat balioa definizio moduan izena eman daitekena balio batik, kasu honetan hitz egiten ari familiari buruz, lagun arteari buruz edo lanari buruz, ez? Aipatu ditugun hiru nagusiak saio honetan. Eta izenez, betidanikoa dira, eta agian atemporala da denominazio hori, baina gero bakoitzaren, bakoitzak daukan forma edo hartu dezaken forma edo eraketa desberdina izan daiteke, azken finean familia ereduak aldatu egin dira, azkenek urtetan, da hori garbia da. Baina ez dakit horren beste aldatu den, naiz eta familia eredua aldatu, guk balore hori pertzibitzeko daukagunera edo nola sentitzen garen balore hoiekiko, ez? Azkenean argi ikusi zen Blankak aipatu duen dinamika horretan, baloratuenak, gertukoenak eta garrantzitsuenak iruditzen zaizkigunak, familia eta lagun artea direla, eta nik uste duela generazio bat eta bi generazio hala zela ere bai. Familia eredu aldatu dela ados, baina baloreak hor dirau eta balorea pertzibitzeko erak ere bai. Bai. Eta gainera horri ikusten dut irakurketa positibo eta natural bat egin behar digula. Ezken finean, atzokoa ez du gaur balio, baina segurasko gaurkoa ere ez du biharko balioko, orduan. Bai. Nik batez ere hori atentzioa ditu egin zeana horrekin batera, baina beste gauza bat izan zen ere gure nola ezberdintzen dugun edo ze ezberdina den gure diskurtsoa eta gure portaerak, ez? Hori Blankak esan duen dinamika horretan, ez? Egiten zuten pixka klasifikazio bat balioen artean. Askotan igual, ezagite, hori ez nagartu, baina ez, tolerantzia. Galdetzen baina bauzu jendeari denauk gara toleranteak. Gure diskurtsoa, baina gero gure portaeretan... Hori da esan barrenzuna, ez? Askotan esaten dela, ez? Baina ondoren realidadea zinen, guzti ezberdina esaten da, ez? Bai, eta horregatik egin genuen ere dinamika bat, hori ikusteko, ez? Aztertzen genituen eremu ezberdin batzuk, hori familia, lagun artea, lana, politika, inguru giroa, hainbat eremu kokatu genituen, eta galtzen genien. Zein uste duzute dela egiten dugun diskurtsoa, zer saltzen dugun, edo zer saltzen diguten ere. Hau da, baina portaera zein da, benetan. Eta zer baldintzaten duen, hori ezberdintasun hori egoteko, ez? Askotan, diskurtsoan adibidez oraindik familia tradizionala saltzen digute, ez? Familia nolakoa izan behar duen, aita, ama, semeak, eta familia kristagoa, eta betikoa, baina gero portaeretan errealitatea da ez dela horrelakoa. Eta zergatik, ez? Ez den horrelakoa, eta horrelakoak ere ikustean niri
oso interesgarri iruditu zitzaidan. Salto hau ikustea, diskurtsoa eta portaeren artean. Baina hori benetan ikusteri badago, alegia, diskurtsoa eta realitateen arteko muga hori nola jakin dezakezu ziur hala dela, ez? Edo ez dela la, noski? Horretarako ingenuen dinamika bat nahi asko gustatu zitzaidan, adibidez. Azken finean zan, bakoitzak bere burua pixat hori dudan jartzeko balio izan zuen dinamika bat, edo bakoitzak bere buruai buruz hausnartzen aritzekoa, ez? Eta zan, guk ze diskurtso daukagu hainbat balio hori buruz, eta diskurso alde batera utzita zen gure eguneroko portaera balioien inguruan. Eta sekulako diferentziak atera zidan. Baina sekulakoak eta denon kasuan. Nei oso bitxi egin zitzaidan, da oso aberasgarria, eta neurri baten nire buruarekin aserretu egin nintzen ere bai, eta esan ze hipokrita izan daitekeen, ez, puntu bateraino, baina deno daukagu oso diskurso progre moderno eta apurtzailea, hainbat gauzen inguruan, baina gero benetan pentsatzen jarrita, koherenteak gara, gure jardunean, gure esanarekin, zenbait kasutan ez, eta beste kasu batzutan bat ere ez. Eta, horrek nahi barrua mugitu zidan behintzat, eta pentsarazi zidan, eta ia esan dinamika nahiko sinplea zen, baina baliogarria izan zen. Teoriarekin ados gaude, ez? Baina ondoren praktikarekin. Eta gaina denok eduki dezakegu oso diskurso antzerakoa gai baten inguruan, eta oso hori progresista moderno eta apurtzailea, baina ondoren pentsatzen jarrita, denok baita ere daukagu jarrera bat ez datorna bat diskurso horrekin, ez? Orduan ez dakitan, politikoki zuzena delako gaur egun diskurso hori, modan dagoelako diskurso hori edukitzea, edo zergatik den, baina nik uste dela kanpotik jandegun diskurso bat, gure egin deguna, baina benetan sinesten ez deguna, eta horregatik ez da plasmatzen gure jardunean. Hori horrekin dago esango zarete, ez? Blanca eta Maia, nik uste horrela dela, hori beti gertatzen dela, ez? Edozeini eta edozer gaien inguruan, ez? Zer egin liteke hori pixka bat, Batistek esan duena, ez? Norbera konturatzeko eta esateko, aizu. Nik pentsatzen duen, gaina okerrena hori sinistu egiten duzula, ez? Norbait sinistu egiten duela, benetan zure ideologia hori dela eta zuk horrela funtzionatzen duzula, baina sakonean ez da horrela, ez? Zer egin liteke pertsona bat horretaz konturatzeko eta esateko, behintzat goazen koherentak izatera. Lehenengo pausua da kontzientziazioa. Hausnartzea horri buruz eta kontziente izatea. Askotan aldatzeko ez da ezer egin behar, esaten dagunean zer egin. Ez da ezer egin behar da, kontziente izatea. Eta horrekia, ohartu, eta horrekia aldaketa bat suposatzen du zure barruan, eta gero koherente balin bazara, pentsatze dut gero zure portaeran ere aldaketak egonen direla. Baina askotan diskurtsoa eta portaeren arteko aldea ez dago bakarri gure baitan, kanpotik ere dator, ez? Hori politikan nik oso argi ikusten dut, ez? Saltzen diguten politika parte hartzailea da, ez? Parte hartzen duzu, esate dizute, eta hainbat ekintza proposatzen ditugu dala, eta oso parte hartzailea da, baina benetan ez da parte hartzea benetazkoa. Da parte hartzea kontsumo moduan. Nik hau proposatu dizut eta zuk egite duzu, eta kitxo, eta hori ez da parte hartzea. Orduan, agian ez gara kontziente, ze hain horren ongi saltzen dizkiguten gauzak, batzutan, ez garela kontziente, eta igual ez da hainbeste gure errua, bada ere, gure esku dago kontziente izatea eta informazioa eskuratzea, baina, ere esan nahi dut, nik ez dut esan nahi betikoa, sistema gaizki dagoela eta dena sistemaren errua da, ez. Baina egia da badaudela interesak, ez. Oso gizarte kontsumitzailea eta individualista sortu dugu guztien artean, eta hori argi dago zergatiak, ez, edo kapitala babesteko eta daukagun sistema hau babesteko ere. Ordan gure esku dago hori apurtu nahi dugun, ze askotan ere oso eroso gaude. Hori zaneteka arazoa, ez? Eroso gote hori, eta ez dakit, galdera botako izuet, ez dakit, hausnartzeko ohitura gutxi dagoen. Nik uste dut ez dugula ere oso ondo ezagutzen gure burua, eta koherente izatea ere konpromesu bat eskatzen du, eta kontradizioak ere badaude, ezta? Eta nik uste dut oso zaila dela koherentea izatea arlo guztietan. Eta kontradizioak azkenean hor daude, eta beti egongo dira. Zalantzari gabe, esaten duen, akaso ez dugula nahikoa denbora dedikatzen hausnartzera, ez bakarrik horrelako, ez da? Eta norbera bere buruarekin
hainbat gauza hausnartzera, ez? Claro, baina horrek esfortzu bat eskatzen digu. Eta gure erosotasunetik ateratzea, ez? Holako ariketa bat aurrera eman ahal izateko, igual datorkigunean gaudenok sentitu dugu behar hori eta horregatik sartu gara datorkigunean, dalako erabat gure burua behartzeko hausnartzera, ez? Neurri batean. Baina bai, horrek esfortzu bat eskatzen du, eta nik uste denoi kosta egitez egula, eta ez gaidu ditutak, hausnartzea ez gaidu ditutak, ze kontsumitzen ditugu diskurso asko. Bai komunikabideen aldetika, bai sozialki, bai familiarki kontsumitzen ditugu, jasotzen ditugu diskurso asko, eta guztiz nik uste dut pentsatu gabe edo konstienteki geratu gabe esatera, ados nago honekin edo ez, gure ganatzen ditugu. Eta esaten dugu, hau da, benetan hau sinisten dut, ez dakit, baina esango dut baietz, ez? Hau jaso dut, eta, neurri batean konbentzitzen edo neurri batean berritzailea entzai, nik hola zabalduko diot beste bati. Guztiz pentsatu gabe, guztiz ados nagoen, buelta bat eman barko niokeen, edo ea egokia den, edo ez. Baina, hori, jasotzen ditugu diskursoak, jasotzen ditugu ideiak, eta neurri batean ezakin nola ditu prefabrikatuak, modan daudenak, alako zeozer, eta zabaldu egiten ditugu. Azken finean, bombardeo etengabe bat jasotzen dugu, ez? Horako gaien ingurukoa, eta nik uste esfortzu handia eskatzen dula, gauza bakoitzaren gainean hausnartzeak, eta ariketa konstiente hori egiteak, eta esan dugu, oso eroso gaude, ez, bakoitza gurean, eta azken finean ohiturarik ere ez daukago, erresagoa da, ni etxea iritsi, sofan eixei, eta telebista piztea, o interneten ez dakiz behiatzea, o pelikula bat ikustea, benetan, ez dakiz zerren inguruko liburu potente bat hartu, eta horren inguruko hausnarketa bat egitea, baino, ez nekatuta iristen naiz, eta ez daukat, eta igual lagun artean ere ez daukago aukerarik horretarako, azken finean, nire inguruko lagun artean, ez dakit, hausnarketa sakonena, ziur aski errealaren igandeko partiduaren emaitza izango da. Azela una gozkazun. Bai, hola da. Horregatik sartu nahi datorkigunean nik uste. Lagun berriak egiteko. Bai, baina ezakit, lagun artean ere bai, eta gure kuadrilla sistema honetan, hausnarketa sakonen garaian ikuste izten dela 6. kainatik aurrera, eta horren egunean ez da ondorioetaz gogoratzen, orduan ez gaudo dituta hausnarketak egitera, edo hausnarketen emaitzak gure ganatzera. Ez dago kulturarik, eta ez dago ere, hori datorkigunean hasi ginenean, ere gohartu ginen, ez dagoela ere eztabaidarako kulturarik. Eta ez gazteen artean bakarrik, orokorrean da. Askotan hitz egiten dugu, eta arrazoia edukitzeko eztabaidatzen dugu, eta ez eraikitzeko. Eta hori ere datorkigunearen lana, hori pasaren urtean, eta urten ere gogorra izan zen, ez? Ohartaraztea, gazteak ohartaraztea, hor gaudela iritziak emateko, baina ez arrazoia edukitzeko, eta guztiena onartu behar dugula. Eta hori nik uste Blankak ikusi zuela. Bai. Hori ikasi dut behin. Bai, oso eraikitzailea dela esaten dudanean horregatik pentsamentu da, ezta? Ez dela arrazoia izateko edo hori eztabaidan sartzeko, baizik eta zure ideian idearekin eta bestearekin eraikitzen dugu gauza bat. Hori da politena. Eta nik uste horrelako goizei buelta ematako, eta baintzat bai jendea kontzientziatzeko, datorkigunea bezalako topaketak, nik uste oso baliogarri direla, ez? Ez horregatik bakarrik, bez, eta betxatzen bertan, Batiste, zuen berria, esango du, kakotxarten berria zarela honetan, betxatzen giroa ere zuen artean polita izango dela, ez? Dinamismo hori, jendeak parte hartzeko dokango hori, ez? Bai, nik uste baina denok iristen gara olako tokita kriston gogoakin, bai partartzeko, baina batez ere jendea zautzeko. Eta dena kriston predisposizioakin iristea irikiak izatera, horren segituan egiten digu kasu elkarriz, konturatzen gaina ondokoa gogo berarekin dagoela. Horren ez dakit, hasieratik olako giro kurioso bat sortzen da elkarrez zautzeko grina hori, gero, elkarre ezagutze hortan hasten gara, eta igual 8. bilerarako bestean izena ezakik goatuko geha, hasian ez da izenak ez ditugu ikasiko, baina, haste gara elkarre ezagutzen pixa bat, eta nahi hori ezakit oso aberasgarria iruditzen zait, ez dut esan nahi aberasgarriena, ez dut gutxietxin nahi Amaia eta konpainaren lana, baina niri ezakit, asko betetzen hau horrek, ez? Eta baina olako giro berezia sortzen da, gero elkarrekin amaiketatxo txiki bat egiten dugu, etxea joan horretikan, eta ja hasi norbait ezagutu bezakezu, bate daki. Eta produktua saldu egin behar dugu, Bai, eta baina hasi gure artean ere elkarra antolatzen, kotxeetan elkarrekin joteko, eta ezakit, inguruko jendea ere ezagutzen duzu, eta bate daki, igual hemendik aurrera sortzen dira bestelako lagun arteak hemendik bai, eta ez dugu soilik errealaz hitz egingo. Ez, pasaren urtean sortu egin ziren taldeak, eta nik uste dut, Blankak esanen du hobeto, baina
harremana mantentzen dutela, harreman ona daukatela, eta, bueno, pasan urtean landaitxe bat antolatu zuten, gau pasa bat egin zuten ere azkeneko bileraren ostean, lan egiten dugu, baina ongi ere pasatzen dute. Nik horretarako eman dituzun. Blanka, ez dakit diferentziarik nabaritu duzun, iazko taldetik aurten gora? Ba ez asko, ez esan aurten gara okerrago diela, hemen txaukazu bat. Bai. Ez, baina guapogoak igual bai. Egia esan, oso talde majua dela uste dut, aurten ere, eta oso potentziala handiko jendea dago. Nik uste dut igual, aurten heterogeneoagoa dela. Ia adibidez, bageunden, mundu akademikotik gehienok, batesiarekin edo, eta aurten, ezakit, denetarik dago. Hori nabarmenduko nuke, baina ez. Aurten dauden eska gehiago adibidez, uste daudela 25-15, pasan urtean zuen neska baino mutiko gehiago zeuden. Eta, bueno, ze bigarren gaia zein den ikusita, ea nola bideratzen dugun hori. Neska gehiago gotea hobe, igual, hortarako? Bueno, ezagit nola izanen den, baina nik baina baritu dut, lasaiagoa dela, esan nahi dut, parte hartzeko gogo berriñak ikuste ditut, eta hori talde derra sortu dela, baina nik baina ditut aurten lasaiagoak direla. Pasaen urtean, igual ezakit, mutiko gehiago zeudelako edo, baina ego gehiago zegoen zentzu horretan, eta hitz egiteko behar gehiago edo ezagit. Hori nabar, indar gehiago ezagit, beste moduko bat, eta suabeagoa da, zein interesgarria ere, baina... Bai. Bueno, bilera besterik ez ditu hori. Bai, igual hori esatu gaur, eta hemen dibos biletara hartzen nahi. Ja, txostena jazten azitzera, ez, Amaia? Bai. Bueno, aurrera begira zer espero duzue? Atorkigune honetaz, bai, ez Amaiari bakarri, baita Batiste eta Blankari ere. Zer espero duzue, aurrera begira? Bueno, gu azeria departamentutik, gaia aurrera jutea, oraindik diagnosia egiten, baina agian atal garrantzitsuena falta zaigu dela proposamenen atal hori, eta espero dugu, bueno, pasaen urteko jartuna edo pizka gehiago edukitzea eta proiektuarekin jarraitzea aurrera. Ea instituzioen laguntza jasotzen dugun eta aurrera egiten dugun. Batiste eta Blanka, zuek zer espero duzu jasotzea, atorkigunea honekin, Blanka? Bueno, nik bilaz bezala disfrutatzea, zentesten eta alduan guztia aportatzea, hori izango da espero duan. Batiste? Bai, nik parte hartzen jarraitzea, baina arte bezain gustora, eta nire neuronai buelta gehiago ematea, eta bixa, bueno, hasieran denoi gogorraite zaigu, baino ni gero uste dut osnuragarria dela, eta jarraitzea nire buruaren kontra esanetaz konturatzen, ez? Eta ezak, gaina ekimena berez oso potentea iritzen zain niri, eta nahi gustatuko litzaidak ere mendik hor botatzi eta Maiari eta konpainari mendik aurrea ezakit, mendik zerroi gehiago sortu alizatea, topaketa batzuk antolatzea 7 herrialdetako gazten artean, ikasian esan dudan bezala iritze zait kriston lana eta oso ondo egin dela gaina, eta ezakit, igual zerbait handiagoa sortu liteke mendikan, ez? Hori zer. Bai. Bueno, asmoa daukagu bukatzeko zehaztu zait, abenduan, pasaden urtekoarekin, parte hartzearen gaiarekin jarraituz, abenduaren 1 eta 2 antolatu ditugu jardunaldi batzuk, bertan ateratako ondori horiek euskal gizartearekin edo partekatzeko, eta hor gonbidatzen ditugu euskal gazteria orokorrean, instituzioak, behaz ere mendik egitea hori deialdia, jardunaldi horiek irekiak direla, eta gure asmoa hori dela zabaltzea, ez? Eta atorkigunean egindako lana. Bueno, bakago 5 minutu, 10 minutu gehiago. Nera azken galdera, pixkat Batistek esaten zuenaren arira zijoan, ez? Topagun hauek nabarmen dago, oso aberatsak direla, ez? Asko ikas daitekela, asko hausnartu daitekela, baina hortik aurrera zer, ez? Hortik aurrera 40 gazte dira, hortik aurrera gizartera eramateko nola egin daiteke gehiago, ez? Botere gehiago izateko, Batistek esaten zuena, ez? Gauza boteretsuago bat egitea, zer egin daiteke, hemen hausnartzen dena, hemen erabakitzen dena, hemen hitz egiten denak, zabalkundea handiagoa izan dezan.
Gure aldetik edapena hori argi dago. Guk ditugun hori, bide guztietatik egiten dugun lana eta ondorioak zabaltzea, edatzea, bai komunikabideen bidez. Guk, laguntza jasotzen dugu hainbat instituzioetatik, Gipuzkoako Foru Aldunditik, Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldunditik ere, eta bilerak egiten ditugu haiekin, ez? Txostenan jasotzen duguna, erakusteko eta haien esku dago hori jasotzea eta gero kontutan izatea, ez? Gure almena ere badauka limite bat eta saiatzen gara alik eta difusio gehien ematen. Baina nik uste dut eta niretzat garrantzitsua dena da pasaien urtean 40 gazte egon zirela, aurten beste 40 dira eta azkenean bakoitza izan behar duela bere inguruan edo hori edatzeko, espiritu hori edatzeko gai. Eta guk ere askotan eskatzen diegu partaidei laguntza, zabaltzeko eta kontzientziatzeko ere, kuadrian, familian eta horrela, ez? Hori ni uritzen zai garrantzitsua lan hori egitea. Topagun hauen helburua, eztabaidak sortzea, noski, hausnartzea, pentsatzen dut hori bakarrik ez dela izango, ez? Eztabaida eta hausnarketa azkenean helburu finko bat lortzeko izango dira, ez? Bide bat bezala izango da, ez? Bai, hori argi dago. Eragin bat izateko gizartean, hori ikusten zaila dela, ez? Nola esan gazte bati, nola konbentzitu gazte bat hor sartzeko, hor parte hartu dezan, hausnartu dezan, ikusten zaila dela, ez? Bai, egia esan da gure lanaren eguneko importante bat, dijoa hor, ez? Deialdia egiten dugunean gazteak lortzea. Baina ez pentsa, egia esan da, badaude lurraldea gehiago kostatzen zaiguna gazteak topatzea, adibidez iparralden, nik zerrak agian ez dugulako hango errealitatea horren ongi ezagutzen, edo gure sarea mugatuagoa delako, edo ere euskaldun gazte gutxiago daudelako, baina kostatzen zaigu iparraldeko gazteak topatzea. Baina beste lurraldetan berriz ez superabit edo edukitzen dugu urtero, eta selekzioa egin behar dugu edo. Bai, gazte parte hartzaileak badaudela dirudi ezagite horren urterako ez ditugun topatuko, baina behintzat horrengo lortu dugu. Eta, azken galdera, ezagin egiten dezuen gauza puntuala baino gehiago dela, edo ez, horren harira noski, datorkigunea sortzen dena makarrik mugitzen dira gazteak, edo hortik aurrera gehiago beraien artean aratagora ematen duten. Hori nabaritzen dezue, badago jakiterik? Hombre, nik zer esango dut ez, gazteria kontseiluan arituta, badago mugitzen den gazteria, eta handia da, eta ez da behar bezain beste ikusten, ez, baino historikoki pixka begiratza besterik ez dago, gure herri txiki honetan eman den gizarte mugimendua brutala da, gazte elkarteak, gaztetxeak, asanbladak, jai batzordeak, eta abar, adibideak milaka dauzkagu gure artean, egia da batzutan oso zentratuta daudela gai zehatzetan, baino hor dago gazte antolakuntza hori, ez, eta voluntariotza hori, eta eragile izaten nahi eta behar hori, eta baita gaitasun hori ere. Ze aurrela ateratzen ekimen ugari daude, eta ez dakarrik maila pertsonalean, baizik eta kolektiboki, ez? Nire inguruan asko ikusten dut hori, ez da gita isialdi taldeak, gaztetxeak, jai batzordeak, auzo asanbladak, eta bar, pilo bat daude. Eta errealitate hori hor dago, arazoan ikuste hori dela, ez dela behar bezain beste ikusten. Baina hortxe dago guzti hori, eta badago asko mugitzen den gazteri bat gure inguruan, gero asko saltzen da medioetan, hori generazio nini eta olako gozaiek, hori ere existitzen da, hor dago egia da. Arazoa da hori besterik ez dela erakusten, zergatik morbosa delako, eta zergatik tradizionalki edo medio tradizionaletan behintzat halako irudi demonizatu bat sartzen delako gazteena, ez? Gazteak zer gera, bandaloak gera, arriskutsuak gera, drogazaleak gera, alperra gera. Baina badago beste gazteria bat ere bai, horren atzean, ez? Edo horren ondoan, hobeto esateko, eta gaztea ekintzailea da, gazteak ilusioak dauzka, gazteak gaitasuna dauka, hori da askotan baloratzen ez dena, gazteak gai gera gauzak egiteko, eta nola etzaigun baloratzen azkenan guk sinetxe egiten dugu, eta gure burua ez gaitzat jotzen dugu, eta hori ez dala, prestatuta gaude, ilusio daukagu, eta gai gera, eta ematen da mugimendu hori, ematen da, eta asko gainera. Eta Batistek aipatu duen auzolan, kolektibo, sentimendu hori ikustet, individualki bultzatzeko ez garrantzitsua dela, ez? Azkenan, sentimendu hori izanez gero, kolektibo baten sentimendu, osotasun baten parte sentitze horren nik uste, motivazio
plus bat emateko kapazitatea badaukala, ez? Bai, baina nik uste lehenengo pausua dela bakoitzak bere burua baloratzea. Baloratzen jakitea eta konturatzea gai dela gauzak egiteko, ez? Azkenan, asko gustatzen zaigu eta gure inguruan herri kirola da kejatzea, nik uste. Asko gustatzen zaigu kejatzea eta etengabe kejatzen gera, hau ez zaigu gustatzen, hau ez dago ondo eta honekin ez dago ados, baina ez bera konturatzen guk egin dezakegula aldaketa bat, guk eman dezakegula edo hau faltan botatzen dut, zergatik ez sortu nik. Ez? Orduan, nik uste lehenengo gure buruan sinetsi behar dugula. Zergatik gara egin dezakegu. Hau faltan botatzen den nire auzoan, nire herrian edo nire inguruan, zergatik ez nik egingo. Zergatik itxengo dut kanpoko bat etortzea edo beste bat izatea, falta hori kubrituko duena, ez? Eta hori, konturatu gaitezen, gai gerala, horretako errexena igual da jotzea gazte eragilengana existitzen direna, eta deno dauzkagu ondoan. Agian ez ditu ezautzen, baina guztion auzoetan eta guztion herrietan daude elkarteak, daude asanbladak, eta bar. Azkenan konturatzen garanean, pertsona normala direla hor daudenak ekintza horiek aurrera ateratzen, eta gu bezalakoa direla, igual sinetxe dezakegu guk egin dezakegula. Eta orduan kolektibotasun horren parte izan. Bueno, pentsatzen eta oso betela, ez? Amaia eta Blanka, denbora gutxi daukagu, beraz, zeo zer gehiago esateko goa egin bakazue, laburra izan da dira. Ezaki Blanka zu diutziko ditut. Azkeneko mezua eman eba ezue, horrentxe, aukera. Amaia, nahi baduzune batiz ere nita hitz gogotsuarekin gerituko nintzaketeke. Bai, ez, ados nagola batizterekin eta esandakoa berri errepikatzea, ez gaitezela gelditu hori, saltzen diguten, gazteriatik saltzen diguten irudi apatiko horrekin, badagoelako ere beste gazte mota, parte hartzailea eta ekintzailea. Eta nik ikusten dudala talde honetan, baina baita nire inguruan, ez? Gauzak aldatzeko gogoa eta egiteko gogoa. Eta, badatorkigunean hortan dabil, eta hori da gure helburua, ez? Pixkat gauzak aldatzea eta gazteekin batera etorkizun hori prestatzen joatea. Sei horrekin, eta eskerrik asko hirurei, Amaia Nausia, Blanka López de Juan Abada, eta Bastiste Ezeiza, plazerra izan da, zuekin gurean izatea. Bai, berdin. Eta ondo segi. Vale, eskerrik asko. Eta gora zientzulei ere noski, datorren astean ere hementxe izango garela, Onda Baskaren sintonian, Eusko Ikaskuntzaren tarte berri batekin. Plazer baduzue, ordu arte, ongi izan, aio!